Azkarateko herriko etxeak Aintzinburu familiaren jabetzen enkantean parte hartuko du. Bi etxe eta 30 hektariako laborantza lurrak dituen jabetza erosten saiatu da udala, baina saltzaileek proposamena errefusatu dute. Arratsaldeon guztioi, Iurre Bidegain lankideak kontatuko dizkigu xehetasun guztiak, baina Baionan ere baditugu berriak, Paul Beiri auzoko postetxearen inguruan, Nerea Olasok emango digu horren berri jarraian. Baina musika maite duzuen entzat ere badugu proposamena gaur, Lier talde Gipuzkoarra berriki Hendaian egon bai da, eta gu beraiekin egon gara solasean. Ikusentzuleok, ongi etorri Iparraldearen Orena saiora. Elduden maiatzaren 12an Azkarateko Aintziburu familiaren ondasunak enkanteetan emango dituzte. Ondasun horiek berreskuratzeko eta proiektu zehatz batzuk egiteko helburuz, Azkarateko herriak enkanteetan parte hartzea erabaki du. Safer eta EPFL erakundearekin ondasunen estimaketak egin ondotik bi etxeak eta 31 hektarea laborantza lurrak erosteko proposamen bat egin zion familiari, baina azken honek ezetz erran dio. Estimazioak eginak izan dira serioski eta presio globala biziki polita da. Ez da presioaren arazoaren gatik errefusa izan baita. Gero inkanteetan joan nahi dute, inkanteetan aise gorago joaiten alda, baina eguk egin dugun eskaintza polita da. Enkateetan ondasunak edo nork erosteaz gain prezioak oso gora joan daitezkeela azpimarratu du hautetxiak. Ezin pentsatiaren prezioa joiten alda, ez dugu asmatzen alde, da goreneat, bez gorena, biziki gora izaiten alda. Zurrumurruen arabera promotorean itz interesatuak lirateke, eta baita kostaldeko zein Pariseko jendean itzere. Arazoa da soilik abokatuek enkanteetan parte hartzen aldutela, eta ez dakigu nork parte hartuko duen. Promotore ez gain, laborari batzu ere interesatuak lirateke. Hori damola gelitake, eta batzuetan, mintzatzen gira, autetxein kontra eta ustutela egiten edo ustutela egiten. Hainan, hox ez da autetxietarek gelu, eta hox autetxiek egiten dute denean osoa, eta bizik izin txoki eta edeski. Eta hox, bohok hau galtzia laborarien faltaz. Ari gira mintzatzen, ari gira esplikatzen, denena bantailetan dela. Ara, denen abantailetan da zafejaren lana, zafeja bere lana egiten ustea, eta hortan gira. Herriko etxea eta herritarrak bezala Luzaindia elkartea ere mobilizatzeko prest agertu da. Ba, gure laguntza iziten alda negoziaketan parte hartzia, badugu ere gurekin helbe sindikatua, mentoraz oliatu gizanen gira ekintza batzuek buruz jokatzea. Naiz eta nahi hori nuken mintzatu eta agin emendu bat atxeman, obelitake denentzat. Gero fini izanen da, bukatua da. Amabian dena bukatzen da, edo onerat zenta jendeak ulertu okanen du, egiak egina iduena eta zega jantzi duen interesoroko jarentzat, edo txajera zenta gero fini izanen da, ara. Horiek horrela ondasun hauen jabe berria nor izango den jakiteko maiatzaren 12 arte itxoin beharko da. Baionako Polo Beiriz auzoko posta bulegoa etxia da 2021 urte ondarretik eta irtenbideak bilatzeko aspaldidanik karida kolektibo bat lanean. Postako Akitania berriko ordezkaria Biarritzera iritsi delarik, kolektiboko kideak ura ikustera joan dira soluzioak eskatzeko, izan ere, kolektiboak dio bi urte daramatzatela arduradunekin hitz egin nahian, baina beti bilkurak errefusatzen dituztela. Proposamen batekin joan dira. Eta atera bide bat balitake, partaidetza sortuz, postaren eta herriaren artean, zerbitzu hori mentenitzeko, postaren zerbitzua, baina ere, harri batez bisuri, egiten demezela, egiteko ere herriko zerbitzuak
jenden zerbitzuko ezartzea kartier horta. Kartier hori handia delakoz eta zabaldua beste kartieretaratete. Komunitate bat balitake, jenden zat eta komertxaren zat. Arduradunak azaldu du bulegoa itxizutela jende gutxizegoelako. 2006an hasi zirela Baionako herriko etxearekin izketan jende kopurua behititu zegoalako. Iazko urte ondarrean, egunean 10 bezero joaten ziren dio. Hala ere, bulegoa itxita dagoen arren presta saldu da soluzioak atxemateko eta mutualizazioaren bidetik iritsi daitezkela esan. On est toujours sur la piste d'un partenariat commerçant que l'on n'a pas encore trouvé. Komertziantekin hitz egiten ari gara, posta bulegoaren zerbitzuak beste molde bat ez eman alizaiteko. Ça serait un point de contact, en partenariat, en mutualisation, avec un commerçant ou toute autre solution qu'on calerait avec la ville. Eta bilkuraren ostean, iritsi da soluzio bat izan ere, postak onartu du Baionako Polobeiriseko bulegoa berriro irekitzea, posta komunal bat sortzeko. Lier talde gipuzkoarra berriki Hendaiako Bordelain fabrikan izan dugu. 2015an sortu zen rock taldeak, emanaldi akustiko honetan bere taldearen ibilbidearen laburpena egin dute, Lide Hernando eta Iñigo Etxarrikideen eskutik. Ba, konturatu gabe 7 urte pasadia, Lide hasi zanetik, eta 6 eta erdi banda formatu genunetik. Eta bai, konturatu gabe, gaina pandemiakin 2 urte kendu dizkigute, orduan pasatu dira 6 urte eta erdi, eta proposatu zigutenean hemen akustiko hau egitea, ba, erabaki genuen hori, errepaso bat egitea, oain arte indako abesti guztien artean. Bimilatamasian kaleratu zuten beren lehen lan luzea, Hauts izenekoa. 2018an, Tenpluak erre eta 2020an, Izurritearen bezperan, beren lan kutxuna izan dena, hemen eren sugeak daude. Nuen bat ere asmatu diskateratzerako unean, pandemiaren ateetan atera genuen, baina, bueno, gero, hori, esan dezu adibidez lehen 2 urte kendu dizkigula pandemia, baina 2 urte egiten gut beste diskoa sortu dugu, orduan, bueno, saiatu gera pixkat irabazten gu pandemiari ez, pixkat, sorkuntzarekin. Beren azken lana atera berri dute azaroan, eta hutsa zen helmuga izenekoa. Orain, Izurritea atzean utzi eta... Espero dugu, orain hartu dugun txampa hau mantentzea, eta ez kantzelatzea kontzerturik, ez, bueno, orain arte egin dugun talde bat entzako zen garapen normala edo mantentzea. Eta orain goz, eta hutsa zen helmuga laugarren diskoa kaleratu berri dugu, orduan ba hori aurkeztu, eta alik eta leku gehienetan jo, eta jende gehienaren aurrean. Zentzu horretan, Ipar Euskal Herrian ere gehiago jotzea gustatuko litzaieke Lier taldeko kidei. Balio beza bideo honek Ipar Euskal Herrian gehiago jo dezagun. Bueno, hegoaldeko Ipar Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrikoek hegoaldean baita ere. Ez nik uste hor badagoela, bueno, baz, muga imaginario bat, oso imaginario ere estena, baina, joe, azkenean... Bai, ez dago, osea, gu saiatzen gera askotan jotzen Ipar Euskal Herrian eta kostatzen du. Orduan, bueno, baina jo izan dugu eta oso gustora egon gera. Orduan, bueno, ba, hori. Kanal hori bizirik mantendu behar degula uste dut. Elkarbatzeko intentzio errotun itxua.
Bere musikak ere batzen baikaitu, gaur beren doinuekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus entzuleok, gu bihar itzuliko gara arratsaldeko iruretan. Bihar arte!